Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur etorkizunaz eta distopiaz hitz egingo dugu. Prest zaude mundu erreala eta fikzioa nahasten duen seria ezagutzeko? Flipatuko duzu, entzun. Zenbait urtetan zehar, nola izango da mundua? Nola izango da teknologia? Nola izango da ekonomia? Nola izango dira harremanak? Eta nola izango da gure bizimodua? Serie hau deitzen da Years and Years. Oso gomendagarria. Serie honek Lions familia jarraitzen du eta bere bizimodua eta bere bizitza nola izango den etorkizunean erakusten digu. Populismoen gorakada, gehiegizko digitalizazioa, migrazioaren krisia eta harremanen aldaketa. Hauek dira Years and Years seriaren oinarriak. Fikziozko serie bat da, baina errealitatetik oso hurbil. Esaterako, kapitulo batean, Lions familiako kide batek bere gorputza fusionatu nahi du teknologiarekin. Gizakiaren eta makinaren arteko mugak ezabatuz. Hau fikzioa badirudi ere, errealitatetik oso gertu dago. Serian agertzen den ingurugiroa oso errealista da eta pertsonaiak oso ondo eraikita daude. Egia esan da, etorkizunari buruzko predikzioak oso zehatzak dira eta batzuetan beldurgarriak. Baina seria oso ona da, benetan. Eta orain galdetzen dizut, zuk zer uste duzu? Nola izango da etorkizuna? Teknologiak bizitza erraztuko digu, ala zailtasunak jarriko dizkigu. Dirua digitala soilik izango da, ala ere eskudirua erabiltzen jarraituko dugu. Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Eskerrik asko eta laster arte!